Egunon guztioi, ongi etorriak, mila esker ona etortzearren, mila esker Udako Euskal Unibertsitateari bain zuzen ere, Euskaltzaindera gaur bisita egitearren, bisita baino gehiago egingo dugu, egingo duzue, besteak beste, hain zuzen ere, hemen daukazuelako Euskaltzaindia guztion etxea eta nola ez, Euskaldunen etxea. Guretzat pozgarria da, zuek hemen egotea, urte askotako elkarlana dugu atzean, urte askotako elkarlana espero dugu aurrean ere bai, eta etorkizuna pentsatzen dugu bion artean oparoa izan daitekela. Elkar lankidetza edo lankidetza horri buruz hitz egiteko unean, oso erraza da esatea, halako batean, bestean, eta bestea. Bueno, nik beti horren kontra aritu izan naiz, uste baitut, esateateako lankidetza hori erakutsi egiten dela egintzen bidez eta ekimenen bidez. Eta besteak beste, hemen izan genuen aukera ez dela inbeste denbora ez da pasatu, Euskal Korpus edo Euskararen korpusa aurkezteko eta zuen testuak eta zuen ekarpenak ere jasota daude antxe, eta nik esango nuke jasota daudele eta zuen partaidetza esanguratsua izan dela hori egin ahal izateko, eta izango dela, dudirik ez. Zuek, azken baten tituluan beratan jaso duzuen bezalaxe, 25 urtez Euskal Komunitate Zientifikoaren ispilua. Zerbait behar baldin badugu da komunitate horiek trinkotzea, komunitate horiek sendotzea, komunitate horiek aurrera eramatea. Eta horretan, ze esango dizuet, ze esanik ez, azken baten komunitate zientifikoa baldin bada eta euskeraz baldin bada, asko zobe. Jakin badakigu, ez dela erresa gaur egunean komunitate zientifiko bat osatzea eta batez bere hizkuntza minoritario edo gutxieneko hizkuntza batean. Bestelako haizeak eta bestelako olatuak datozenean, eutsi egin behar zaie eta horretaz aparte nik uste dut aurrera egin behar dela, jakinik nora goazen, zer nahi dugun eta zein dan gure helburua, eta gure helburua da euskara aurrera eramatea, baina besterik gabe ez, helbururik gabe ez bada funtzio guztiotan euskara baliagarri izatea. Eta funtzio horien artean sartzen da, hori zientzia egitea, komunitate zientifiko hori osatzea. Beharrezkoa baita hizkuntzaren bizi modu batean eta bizi iraupen batean horrelakoak egitea. Teorian gure ustez argi dago, praktika ere egiten ari gara guztion artean, eta guretzat lehen esan dudan bezalaxe, oso pozgarria da zuek hemen zuen etxean egotea, espero dezagun hurrengoan ere hemendik ibiltzea, ze etxe hau horretarako da. Etxe hau horretarako da, hau da, euskara eta euskararen inguruan dauden ekimenak eta dauden bestelako ekitaldiak eta pausoak eta eman ahal izateko. Espero dut zuek eroso egotea hemen, protestari baldin badaukazue badakizue, atarian daukazue reklamazio horria, eta aurrera, lan egitera etorri zarete, eta nik beti esate dudan bezalaxe, iparraldetik nonbaitetik kopiatuta, obrak mintzo. Beraz, lasai, Josune irabieni hitza emango diot, Josune zundu zu hitza. Eskerrik asko. Parkatu, eta agurpen bat, ez dakit norden, Kataluniatik Llorenç etorri dena, Llorenç, testimam, eta bon dia totom. Josune, parkatu. Txalorik ez da Bai. Ez, hori bakizu, sasoi batean, baina hon ja, Josunez hitza duzu. Zertan txaloen artean pasatuko dugu eta honek lanera etorri dira. Bai, eguna on guztioi, mila esker, Euskaltzan burua, ongi etorri guztioi, ez? Azkar bada ere, nik bereziki eskarrak eman nahi dizkiot Euskal Unibertsitateari, inguma Euskal Komunitate Zientifikoari, gaur luzatu diguzuen gonbidapenagatik. 25 urte honetan lan zorrotza egin duzue, egiten ari zarete, jarrituko duzue, zalantzari gabe. Eta Andresek aipatu den moduan, beti egonda erakunden arteko lankidetza ere, ez? Nik uste dut hori balio handian jarri behar dugun elementua badela. Bestetik ere, esan beharra daukagu, gure sailetik Eusko Jaurlaritzako
kultura eta hezkuntza politikatik bentsat beti egiten dugula bat, zuek dituzuen helburu horiekin, eta horren adibidea da tesikerrez, eta aipatu nahiko nuke gustora gabiltzalako horretan, hain zuzen ere, Euskarazko doktorego tesien korpusa osatzen da 2007-tik ona, eta batetik erkidegoan, bai Nafarroan eta Akitanian eta lotzen diren tesi horiek guztiak, Euskaraz diren horiek guztiak, batzeko aukera ematen du eta begibiztan ipintzeko aukera ematen du, ez? Eta bat egiten dugu inguma sortu zenean ere zituen ideiekin, eta gaur egun nik uste dut indarrean eta diren ideia horiekin, ez? Unibertsitatean, ikerketa zentroetan eta sarez akademikoetan garatutako jarduera zientifikoaren testigantza ematea ezinbestekoa dela, ez? Eta horren adibidea da, urte hauetan egindakoa, eta zalantzari gabe oso baliogarria da komunitate osoarentzat. Ez da bakarrik esango, ez nuke esango bakarrik unibertsitate munduan aritzen zareten ontzat, baizik eta gizarte moduan ere dagoen herritarren aldan horretan, ez? Milaka registrok osatzen dute jakintzaren artxibo kolektibo hau, zientzian, humanitatetan, artetan eta gehiagotan egindako ekarpen memoria bizia da, eta datu base bat baino gehiago bada, eta esan dezakegu gaur egun komunitate zientifiko gisa nor garen edo nor zareten erakusten duelako, aniztasuna erakusten duelako, eta herriaren ezagutzarekin eta garapenarekin dugun konpromesua ere agerian agertzen dalako. Aukera hau aprobetxatu nahi dut, benetan eskerrak emoteko, barruan zareten guztioi, egiten duzuen lanagatik, eta aipatu dugun bezalaze, beste erakunde batzuetan ere berdin pentsatzen dugu, uste dugu tresna propio bat izan behar dugula, eta landu beharko dugula edukiera, ez? Gure realitateari, hizkuntzari arreta emateko, eta bereziki, zientzia hizkuntza gisa hartzen duen konpromesua eta lana. Hemengo gizarte kultural zientifikoaren eredu bat bazarete, historia kontatzeko, aukera ematen du, datuekin, ekarpenak sarretan ikusen zina dira, eta horrei esker, agerian agertzen dira eta ezaguna dira. Ingumak ere, kanpora indarrez begiratzeko aukera ematen du, eta gurea bezalako hizkuntza batek behar duen elementua da, bai? Gaur, inoiz baino gehiago, ezagutza funtsezkoa da, eta hainbat arlotan, eta tresnak emotea ezinbestekoa da. Eta amaitzeko, nik esango nuke, eta Andresek esan duen moduan, jardunaldi hau izan behar da eztabaidarako eta etorkizunari begira ere, izan daitezken erronkei begiratzeko, eta horrela esan dadia espero dugu. 25 urte hauetan zerbait erakutsi baduzue, da elkarrekin lan egiten dugunean, lankidetzan eta konpromisoaren aldeko apostua egiten dugunean, gizarte osoari iraunkorra, erabalgarria eta batez ere balioan jartzeko eraikitzen ari garelako. Eskerrik asko bihotz-bihotzez eta aurrera beti. Mila esker zuri, Josune Irabien Andrea, Euskal Jaurlaritzaren euskara sustatzeko zuzendaria, eta orain hitza du Isaac Amezaga, Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean euskara zuzendaria. Isaac, zu duzu hitza. Eskerrik asko, Andres, eskerrik asko gonbitagaitik, eta lehenengo eta bat zorionak, ze 53 urte eta 25 urte ekinean aritzeko ez dira egunero betetzen. Aurteko udako ikastaroen irekiera jardunaldi honek, ingumadatu basearen inguruko hausnarketeagaz hastea, simbolikoki eta praktikoki esangura handikoa da. Euskal ikerketaren sistemazizazioan eta ikusgarritasunean funtsezko tresna bihurtu da inguma. Bere bitartez, zer eta nork idatzi dauan jakin leikegu. Erregistro bibliografiko fidagarria izateaz aparte, ikerlarian komunitatearentzat ezinbesteko tresna bihurtu jaku. Baina zeharkako eragin garrantzitsua be badauka, berbarako euskal kulturarentzat. Euskerazko lanen ikusgarritasun
hori handitu egiten dau, eta aldi berean euskal gaien inguruko ikerketa sustatu eta dokumentatu. Jakintza guzti hori garaian garaiko teknologietara egokitzea eta gaur egungo tresna digital baliogarriekaz eskaintzea lorpen handia da benetan. Horreri esker, urrengo edo ondorengo belaunaldiek aurrekoen ekoizpena kontsultau eta ulertzeko era izango dabe. Ezagutza ez da bakarrik sortu behar, transmitidu egin behar da. Inguma udako Euskal Unibertsitatearen isla dela esan leikegu. Euskerearen eta unibertsitatearen arteko zubiak eraikitzen ditualako. Euskal komunitate zientifikoa eta intelektuala batzen dituelako eta unibertsitate mailako ekoizpena gizarteratzen dauelako. Beraz, behion deitzuela eta segidu Euskal gizartea aberazten. Eskerrik asko. Orain hitza du Aitor Bengoetxea, UEUko zuzendari. Aitor, zuntu zuitza. Bai, mila esker. Bueno, udako Euskal Unibertsitatearen izenean, ongietorriak denok hasiera ekitaldi honetara, udako ikastaroen hasiera ekitaldi honetara, eta hitz gutxi batzuk lehenik eta behin balioan jartzeko 53 urte bete ditugula, Isakek zioen bezala, eta 53 urte utxik egin gabe, kalerik egin gabe. Nintzen pensatzen, igual inoiz ez da momentu txarra, aitorpen bat egiteko 53 urteetan zehar katea ez eteteko lana egin du jende handanari. Eta orain gaudenoi, animo lekuko hartu dugu, ez? Asko dira 53 urte. Urte hauetan zehar esan bezala etengabe, utzi gabe, nolabait probatu ditugu metodo formula desberdinak udako ikastora hauetan, saiatu gera gizartea noski, nola ez asko aldatu dare 53 urte hauetan zehar, eta saiatu gera gure asmo honenarekin egokitzen gizarteak eskatzen zituen formulak asmatzen saiatu gera, zentzu horretan, hasiera batean plantatzen genituen ikastaro erabate irekiak, gero aritu gera ere bai tarte batean hitzaldi itxiagoak, espezifikoagoak lantzen, urte zoragarriak pasa ditugu ere, ezagutu ditugunok, Iruñan Larraonan barnetegi bezala funtzionatzen, eta azken aldira, gaur egongo aldira etorrita, 50. urte hurrena bete genuenean, duela 3 urte, aprobetxatu genuen, nolabait beste ziklo bat irekitzeko, ziklo bat beti ere, aipatzen nahi naizen metodo arlo horretan, eta ziklo berri honetan jarri nahi zen dugu indarra, udako ikastarobek izan daitezen gogoeta eta hausnarketarako gune. Eta gogoeta hausnarketa ulertzen dugu ikastaroetan hitz nagusia eukiko dutenen artetik, sanaet izlariak, baina baita ere gure asmoa da, eta horretan saiatzen gera, ikastaroak goitzan parte hartzen duten guztiek ere libre senti daitezen eta egin dezaten bere ekarpena, azken finean badaukagu esaera eder bat, zenbat buru, hainbat buru, eta hori baliatuz nahi nuke gogoeta eta hausnarketa esaten dugunean, ez bakarrik gai bakoitzan hitz hartzen duten adituek, baizik eta parte hartzaile guztiak, ezta? Eta zentzu horretan, 53 urteetan esan genezake ez dela aldatu udako ikastaroen espiritu nagusia dela Euskal Herriari ekarpen bat egitea gure arlotik. Gure arloa akademikoa da, eta orduan Euskal Herriari egitea ekarpen bat arlo akademikotik eta noski hori bai euskeraz. Gaurko gaira etorrita, pozgarria da, hemen maiko nerekidek esan dituzten hitz ederrak ingumaren inguruan, gu pozik gaude ingumarekin, 25 urtez Euskal Komunitate Zientifikoaren ispilu jarri diogu izenburua gaurko saioari, eta lan asko egin da 25 urte hauetan zehar, saiatu gera jasotzen euskeraz
idatzi eta ahoz egin diren ekarpenak zientziarlo desberdinetan, datu gutxi batzuk ematearren, momentu hontan inguman ditugu dokumentatuta 14.000 inguru egile, 50.000 inguru dokumentu, eta 220 erakunde. Uste dugu zenbakiak nahiko esanguratsuak direla, dena den hau baitare etengabeko soka bada eta egindako lanak animatzen gaitu lanean jarraitzera, eta gaurko saioaren espiritua pixka bat hori da, ez? Gero Koldok eta Oskia kontatu diguten bezala zer egin dugun, baitare konparaketa bat Katalunian eta egiten ari denarekin, eta aurrera begira jarri, ezta? Zer egin dugun eta noruntz nahi dugun joan, ezta? Inguman dela eta baita ere nola ez eskertu mailan dauden Jaurlaritzaren ordezkari Josune eta Isak ere Bizkaiko Aldundian ordezkari bezala bidelagun izan ditugu, ezin besteko bidelagun, eta benetan eskertzen dugu, eta ueun horrela egiten dugu normalean gure lana elkarlanean hain zuzen ere gure bidearekin bat egiten duten erakundekin. Zentzu horretan eskerrik zintzuenak bidelagun izateagatik inguman, eta aurrera begira aipatu dudan ez lehen, baita ere eskertu aurrerantzean horrela xe izatea, ezta? Nola ez Euskaltzaindiaren etxean egotea, guretzat oso atsegina eta ohorea da, eskertu baita ere Andresengandik entzun ditugun aitorpen hitzak, eta hau euskaren etxean dela, guztion etxea dela, oso eroso gaude hemen ekiteko gure aurtengo udako ikastaroei. Eta bukatzeko azken aipamen bat, berriki landu dugu UEU barruan gure berdintasun plana, eta orduan udako ikastora hauetan lehen aldiz, martxan jarriko dugu berdintasun planaren barruan daukagun ekimen zehatz bat, dela eraso matxista kudeatzeko protokoloa. Azken finean, honen atzean daukagu ideia bat oso simplea dirudiena, baina nik uste oso sakona dela, ez? Nahi dugu ikastaro guztiak gaurkotik hasita izatea gune aske eta zainduak, eta helburu horrekin osatu dugu besteak beste aipatu dudan protokolo hori eraso matxista kudeatzeko, eta zentzu horretan zoritxarrez horrelako zerbait gertatuko balitz, noski aplikatuko nuke protokoloa, eta gonbidatzen dugu edonor salatzera horrelako erasoa gertatuko balira, gure edozein lankideren aurrean, ahoz edo baita ere e-mail bat daukagu salaketak jasotzeko. Eta berriro ere eskerrak emanez bukatuko nituzke hitz hauek. Mila esker, eta amaitu baino lehenago ezin dut aguantatu, hau kontatu gabe. Inguma, aipatu dugu hemen, ez da? Badakizue euskaltzaina izateko, urgazle, oso, zein ohorezko izateko, halako biografia, biografia laburra, oseago eskatzen dugula. Behin baino gehiagotan gertatu izan zaigu, baten batek, hautagai izena, esatea biografia, nire biografia, zertarako behar duzue, hartu ingumaren ziurtagiria eta egina daukazue. Beraz, inguma ere euskaltzaindian errotuta dago. Gure euskaltzain oso askoren biografiak ingumatik atarata daude. Beraz, aurrera jarraitu, eta benetan, gainera gogoratu behar dut gauza bat, oso niretzat oroitzapen polita izan da, Larraona aipatu duzunean. Larraonan batzuk esateako uda batzuk eman genituen bai. Garai hartan gazte ginen eta fosforo genuen. Lanera, obrak mintzo. Mila esker. Kaixo, egun onden hoi, Koldo Garzia naiz, zueuko kidea eta gaurko gidaria edo aurkezlea, edo, pizkatzo bat,
Eskerrik asko, bai Andresi, Josuneri, Izakiri eta Itorri sarreragatik, eta hemen alboan daukat Oske Agirre, batzorde zientifikoaren izenean, batzorde zientifikoan ibili dira Oskea, bai Marije, baita Goiaz eta Gidor, gainontzekoak agertuko gara eta hemendik egon gara, baina Gidor salbatu egin da, liderkatu egin da, así que eskakiatzaile profesionala, oso ondo Gidor. Eta, hau lantzen hasi ginen otsailean. Bai, gutxi gora bera, talde eragileko urteroko bilera izan gendun hortan, uste, ez? Atera zan gai hau, eta aprobetxatuz ingumako 25 urte betetzen zitula, erabaki izan, gaia proposa izango zala, irekiera ekitaldirako. Orduan, hasi ginen poliki-poliki egitaragoa lantzen, otsailean. Ez genekien oso ondo nola bideratu, baino, bururatu zitzaigun, aldarrikapen ekitaldi bat izateaz gain, aprobetxatu genezakela, kanpoko esperientzia batzuk ezagutzeko, eta horregatik etorri da Llorenz. Eta nik eskatzen diot, hasiera-hasieratik, baiezkoa eman zuen, baino inungo zalantzai gabe, vamos. Orduan, Kataluniako esperientzia azalduko digu, aber zerbait gurera ekarri dezakegun, eta, hola, gerora begira jarri. Eta gutxi gora bera, hori da daukagun asmoa edo helburua. Gero baita, beste helburu oso garrantzitsua da foro bat biltzea. Eta hemen bildu edanak euskarazko ekoizpenari bultzada bat ematea eta ardura hartzea. Eta, ospakizun moduan eta azken finean urte betetze bat denez, baitere ondo pasatzera etorri gara. Noski. Eskerrik asko Oskea, eta hasiko dugu jaialdi hau, ondo pasatzen. Eskerrik asko Oskea.